Ale, bon, uste naiz. Ari, ados. Maider naiz, laborantza ganbaran lan egiten dut orain badu 4 urte, hor nizara. Natali Susperregi deitzen niz, 3 aurren amaniz eta suskonen biziniz etxalde batean. Ageran gira biak, deiak erantzuten dugu, jendea errezibitzen dugu eta lankideak laborariekin harremanetan ezartzen. Dunikene aldetik, lankideak antolatzen dituzten formakuntzen segipen administratiboa egiten dut. Ere nik emaitzak kudeatzen ditut. Zentzu bat ere eman nahi nioen eguneko lanari, eta laborantza ganbarako lanak permititzen hori, lantalde on batean giro goxo batean lan egiteak, jendeekin harremanetan ezaitea, sinesten dutan proiektu baten alde lan egitea ere bai, eta euskaraz lan egitea egunero, eta hori ere biziki garrantzitsua iruditzen zauta. Tipi-tipitik enaitak erakutsi dat gure gurumenaren maitatzia eta respetatzia, eta hemen laborantza ganbaran atxeman ditutan balioak horiek dira ere. Itxas bazterrak biziki maite ditut, baina ere ene etxean ingurian diren mendiak egun guziz txoriatzen dute. Respetua, jendenako lankideen artean, ingurumenainako urten nuen izan. Ordean ez bazira ono emaile, ez duda, ekarri zure sustengoa. Euskal Herriko Laborantza Ganbararen laguntzea da bizi proiektu baten sustengatzea.